Joseba! Zemuz? Oso, ongi? Joseba, alabezalea zara? Guain bai, erreal zale bai, baina bai, azkenengo bolada honetan bai, erlazio asko dauke klubarekin, bai Baskonia bai Alabesekin, da bai. Igoera berezi izango zen zuretzat ere. Akojonante izan zen. Ez gendun espero, azkenengo minututan nola gertatzea, eta nik uste ere Alabezaleak ere behar zutela horrelako beste saltxa bat, ezta? Eta lortu ere, eta sekulakoa. Polita. Ondo, aizu, turrazteko pare bat azte geratzen dira. Zu, txirrendulari zinenean non egongo zinen, nola egongo zinen turrazi baino bi astelenago momentu honetan? Seguraski konzentrauta Pirinoetan, bai, seguraski egongo nintzateke, bastakit, bai Luzan soberralde hortan, Aragoian, bai, seguraski Aragoen juten nintzen ere saiende gaiego alde hortara, bai, baina beti Pirinoetan, bai. Alde ederren orain ezai, Joseba? Joder. Hemen eserita lasai. Pentsa. Hoi ikusten eizaten imagine hortan, urtea pasa dira. Pentsa? Nola jarraituko duzu horten turra, nondik ikusiko duzu? Sofan eserita egongo zara? Bai. Ez daukat asmorik grande parrea juteko. Kanpoan bai naiz, igual Baionako etapan egongo naiz, ez daki seguro baindikan. Eta gero seguraski turmaleta egongo naizela. Betiko itxurak. Eta bertan parte hartutako txirrendulari bezala, orain etxetik ikusi egingo duzula, edo bertatik ikusi egingo duzula, nola bizituko duzu? Oiu egiten duten horietakoa zara, telebistari oiu egiten duten horietakoa? Oso kritikoa bai naiz karrerarekin. Bai, oaindikan badauket iaz arte honintzan irratian lanian, eta netzako zan beti fitxa tekniko bezala, ez da, jarraitzen duen. Goiz partetikan etapa ikusi, gero etapan zehar, gertatzen ziren horren beste gauz kontatu, gero gauean ere berriz etapa ikusi, azkenean beti txirrindulari txip horrekin ikusten dut. Horregatik, nik uste askotan, nik ikusitakoa eta beste batzuk zea bizi izan dakoa, ez zaukatela zintzu askotxorik, ez da? Baina bai, nik uste ikusiko dela beti bezala. Eta maitasunez nik uste turrela horrela egitea. Netzako turra izango da. Nostalgia puntu batekin ere, bai, Beti, eta nik uste aurtengua ere sekulako izango dela. Behar gendun, berriz, 82an sortatu zen Donostikoa, eta nik uste behar gendula horrelako zerbait. Eta turrak lagunduko du Euskal Herriaren irudi bat emateko, ez, aukera hori izango da, eta zu gainera lagundu duzu etapak sortzen. Nola egin duzu lan hori? Bueno, isilian egindako lan bat, grupotxo bat sortu zuten, tarteko hori Joseba Belokizion, eta netzako beti esango izan dela ore bat, ez da, bertan lan egitea. Azkenan gu Euskal Herria oso ondo esautzen genduen, beste ziklista gipuzkoar bat egon, gero ere bizkaitar bat, eta 5 personen artean ibili ginen hor gauzaketa egiten, hemendikan area, ze ibilbide, eta nik uste oso ibilbide politiak gelditu. Eta etapak egin zen dituzten? Etapak, hor fizikoki? Ez genituen, tramoak eta ezagutzen genituen, orduan... Bai, ez dakit, bizikletakin edo zelan zijoan asuntua. Ez, gerora bai. Nik uste, azkenen gu zikloturista bezala, azkenean gu zikloturista bain, daukagun intensidade hori eta besta berdina, orduan berriz etxiportara, bueltatu behar zea eta ikusi, horren besteko gogortasuna orte duen ala ez duen, zer nahi duen turrak ere, zer behar duen karrera ere, lehengo eguna, tensio askoko eguna baita. Modu tekniko ere, rotondak zelakoa dian, da guzti hori, eta... Rotondari fuera, bestia ere. Hoietzak gure lana, baina kontu hartzeko. Orduan, lehenbiziko 3 etapak banaka ipatu ditzagun? Lehendabiziko etapa Bilbon hasi eta Bilbon amaituko da, nolako etapa izango da? Lehenengua nik usteten nervioz betetako etapa bat izango da, oso zaila izango da, nik uste jende guztia atorrela indar guztiz. Urdaibai pare hortan nik uste ja nahiko karrea oso azkar jungo da, lehenengo etapa, eta azkenengo partea oso gorra baita, nik uste Bibero eta Pike bidea hori Bilbo ikusten dute, eta lehenengo maiotoria, seguraski nik uste korredore indartxu bat hartuko dula, nahiko potentea. Eta ez dut esango norbaitek turra irabaziko dunik egun hortan, baina norbaitek galde egingo duela, bai. Bai, Bai, jendea egongo da, nik uste ere
bide bazterrak topera egongo diela, eta badakigu zer gertatzen den momentu hortan. Askonan, zulaketa bat izan, edo nolabaiteko seguraski erorketak izango direla ere, tensio asko. Eta perfila menditsua da. Oso hor, Moyano dauke kulpa, bere alde hortan. Hori izan behar, etapa erabakigarria, baina politenare bai, Bermeotik pasatuko dela. Bueno, dudari gabe, Moyano, dudari gabe. Igarren etapa Gasteiztik Donostiara doana. Bai. Zer esan horri buruz? Bueno, nik uste irtera nahiko, bastakit, xamurra, nik uste xamurra dela, nahiko komodua, azkenen gero Aramaixotik bera dijoztela, hor ja sartzen bai gara zea baiadortan, goiko urolar da hortikan ja bera, hor ja nik uste zaitasunak Alkiza gero pasata eta gero jartzun bide hortan ja karrera nahiko azkar jungo dela eta gero azkenengo parte hortan Jaizkibel Donostiko bidean Jaizkibel atope igoko da. Bigarren egun politxa, segura aski bezperan baino pelotoi pixkate handiagoa helduko dela, baino berriz ere nik uste ikusiko dugula. Oituta gaude Donostian meta bat ikuste, urteko klasikoa, grupo handi bat helduko bai. Talde handi bat. Horrelako etapak diseinatzen direnean, paisaia ere kontutan hartzen da? Bai, ez da? Gutzako erresa da, azkenen pentsa Euskal Herrik zenolako katalogoa duen. Seguraski lehenengo etapa hortan ez dago horren besteko aldaketarik, baina bigarrenean adibidez pentsa Lautadatik hasi eta itsasoan bukatu. Sekulako izango da, eta gehien bat ere, helikopterotik botatako imaginak eta nik uste jendia ikusiko dula. Eta zer turra baino hobe zure etxea erakusteko. Ordenak izango dira irudionak, hirugarren etapa Zornotzan hasiko da eta Baionan amaitu. Hori politena, hori? Kostaldekoa. Ez da Maialen oso politena, Maialen. Ados gaude hemen asko. Noski, bai. Zer esango dugu etapa horri buruz? Bueno, seguraski irtera gehien bat izango da nik uste lasaiena, eta gero kostaldea hartuta ordenean jungo dira, ja hirugarren eguna, Pirineoak daude hor ja, hor aurrian, bosgarren egunean badijozte Turmaletea, eta hor segurazki ja eskapaderen bat ikusiko deula, eta iesaldi ditxo bat, eta baina, bueno, tensio, ez detorren besteko tensiorik ikusiko. Bai, eta gogoratuko dugu, Baionan guerean izango garela. Hori da. Bi batzuek bertatik zuzenean egingo dugulako. Eta zaleak nola ikusten dituzu? Zure ustez nola erantzungo dute zaleek turraren pasara honetan? Ni lehen esan dizuet azkenen beharrezkoa zala berriz turra hemen ikustea, eta merezi dugun zerbait dela. Turra, berriz etxean egotea, urteak eta urteak dira, jendea Pirineta juten da, Alpetara juten dela, eta beti nik uste euskal zaleen presentzia horrek behartzun berriz etxean izan. Baina nik defendatuko beti gure momentua dela, eta alderrikatzeko momentua da. Guk behar dugu momentu hori, jendeari irakusteko, nor garen, afizio bezala zeintzu garen, gizarte bezala nolakoa garen, eta erakusteko. Alderrikatzeko momentu ordenean, segurazki jendea super ordenean jungo dela, korredoria disfrutatuko dute, eta geho beste goz badara. Nik uste jendea eta korredoriak, lehenengo persona bezala, oso pozik daudela. Bai. Pelotoia oso pozik dago. Ze ondo. Ze ongi. Ez tekerreza hori, iaz Dinamarka juntzian eta datorren urten Florentzia dijozte, baina Euskal Herri etortze horrek jendeari ilusio intzia. Ze ongi. Pistoi alto jarriko dugu, beraz, datorren urtekoari begira. Nik uste baietz. Joseba, zuk 3 aldiz zapaldu duzu podiuma. Jo, eskerrik asko. Parisen. Horrela da, zuk egina da. Zer da zuretzat turra, Joseba? Bueno, betiko ametsa. Mutil koskor nintzela amestu nun noizbait turrean egotea, eta pentsa, netzako turra izan da dena. Ibilbide profesional bezala, beak emantzian guztia. Eta, horregatik kanpose sartzen dut, eta humiltasunez, baina netzako, pentsa, nik Paris ezagutu nun lehenengo urtean, lehenengo turra eta podiunean. Eta podiumetik nola ikusten da Paris, Joseba? Esan guzuet, lehenengo turra 2000 urteko podion hartaz ez nahi batero horatzen. Ez? Ez, ni protokoloa erintxe eta area sartu nintzen, hartu, hemendikan area junda, Espainio bigarren urtean bai. Diferente, beti Paris izango da, beti, kanpo selizio hortan dena hutsik, jendeaz beteta, baino errepidea hutsik,
Concordia eta guzti hori handaukezula, Eiffel ikusten dezu aldamenean, berezia. Ze gaina hori bukatu, da aurrengo unean, goizpartean juten baldin mazea bueltatxo bat ematea, guztiz aldatu da Paris. Orduan, nik uste dut momentu oso berezia dela. Eta zuk esan izan duzu, txirrindulari neurri batean turraren gatik ere egin zinela. Bai. Ni amesten duen turran egon behar nintzela, eta naizta txirrindularitza kultura izan, beti turra zegoen hor presente. Hasieran aipatu duzu 1982ko turrura, Donostian abiatu zen turrura, zuk ura gogoan daukazu? Bai, Beasainen egon nintzen, Beasaingo kruzean, eta berezia, jendez gainezka, nire familia, Beasaingo lagunak, ez dakit, beti gogoratuko deo. Eta gaina, guretzako ere oso berezia izan baitzan, Miguel Indurain zizulako lehenengo maiot horia, Donostitik bigarren etapan Miguel horiz jantzita atera, Javi Murgialdai gero irabazizula Baionan, eske gutzako izan zen topea, osea, nik uste formatu guztian, naizta amestu eta naizta idatzi gidoitxo bat, nik uste atera zan bezala, osea, sorpresa bat izan zen guztiz. Urte asko pasa dira gerozik, eta etorri da berriz, Turra Euskal Herrira. Demora gehiagi pasa da? Bueno, ez dut uste gehiegi, baino sekturreko formatua hori da. Nik uste oain baita beste buelta batzu, Giroa dalata edo Buelta Espainia dalata, azkenik bere mugak ere apurtu dituztela, ezta? Eta grande par guzti horiek beste kokapen batzu euskate, ezta? Mugatik kanpo eta naizta jakin egunen batean ona etorri garzala, etorri da. Eta hortan ere, zorian duen behar dugu, bertan lanean ibili den grupo txorta. Azkenean, hau martxan jarri izan, oain dela urte asko. Eta hor ibili da isilean grupo txobat lanean, eta... Zuk noiztik zenekien hau, Joseba? Turraz etorrela? Bai. Bueno, oain dela urte batzuk. Eta isil-isilik egon zara? Bai, nik uste mesutxu batzuk bazarela. Baina... Guri ez diguzu ezer esan, Joseba? Bada espada. Bazpa ere.